egiten duzun lan egiteko, hartzailan egiteko, ikusi dugu, oraintxe bertan ikusi dugu, txakurrak beharrezkoak dituzu. Bai, aukera zitekeen beste nolabaiteko eredu bat, txakurri gabe, badira hartzainak txakurri gabe, baina nik ez dut ulertzen hartzaintza txakurri gabe, eta nire eguneroko lana planifikatzen dut txakurraren laguntzari esker. Aritz, zer da zuretzat txakurra? Niretzako txakurra da lehenik eta behin txakur bat. Bai? Eta txakur bezala, gure eguneroko lanean lankide. Bai? Kidea zentzu hortan. Izaki bada, ardiak bezala, edo ni bezala, eta beraz, izaki bezala elkarrekin daramagun harreman horren ondorioz, ezinbesteko dudan ondoko lagun edo animalia da txakurra. Ezingo nuke ulertu nire eguneroko lanan eta beraz nire eguneroko bizitza, txakurra ondoan eduki gabe, txakurri gabe, beraz hori dena da txakurra niretzako. Eta ez duzu zure lana ulertzen txakurrik gabe? Ezinezkoa da. Nik egiten dudan eguneroko lana eta errutinan, txakurra ezinbestekoa da. Eta hori ulertzeko esango nuke, gazta egiteko ardia bezain beharrezkoa da hartzaintza egiteko txakurra. Eta zure lan tresna izan da txakurra, sortzen alda oskirekin adibidez? Edo beste lau txakurrekin sortzen alda olako lotura emozionalik? Noski, izaki bizidun guztiekin sortzen dugu lotura emozionala. Eta zentzu horretan jakin behar dugu naturaz eta naturarekin bizi garen ogibide bat dugula hartzaintza, eta horrekiko atxikimendu emozional bat sortzen da izaki bizidunekin bereziki ardiekin bezala, txakurrekin. Nik enuke esango lan tresna bat denik, ze azkenean tresna gauza materialak dira, baina bizitzari gabekoak lankide bada. Izaki garen ezkeroztik. Garbi eukita, nik izakia naizela eta bera txakurra dela. Zuk oso argi daukazu zertarako balio duten txakurrek, baina gure gizartean txakurren papera asko aldatu da. Ze momentutan gaude orain? Gure gizartea aldatu da, aldatzen da. Eta gizarte harremanak, gizakiari buruzko daukagun pertzepzioa, eta ingurunearekin harremantzeko daukagun modua asko aldatu da. Eta aldaketa horrekin batera, aldatu da baita ere nola begiratzen ditugun inguruan dauzkagun beste izaki bizidunak. Natura, baina baita ere etxekotutako abereak edo animaliak. Eta horien artean txakurra. Txakurraren funtzioa duela ez asko arte, funtzio praktiko bat zeukan eguneroko bizitzako lanetan, izan zitekeen eizarako, etxea gordetzeko edo baserri lanetarako, gaur egun konpainiak hartu du agian hegemonia, animalia hauekin. Beti egon da, beti izan da konpainia egin izan duen animalia bat, eta zentzu horretan eduki da. Kontua da, gaur egun seguraski portaera hegemonikoa guretzako hori dela. Kontutan eduki gabe, txakurrak sailkatu egin izan ditugula funtzio praktiko batzuetarako. Txakurra arrazak eta ditugun txakurren portaera gaitasunak finkatu dira milaka urtetan funtzio batzutarako. Gaur egun ez dituzte funtzio horiek betetzen. Baina oraindik senean hori gordetzen dute barruan. Gaur egun beraien funtzio nagusia delako konpainia egitea? Bai. Horretara mugatzen ari gara txakurrak? Nik esango nuke konpainia hori motibatua dagoela beste elemento batzuengatik. Kontsumismoarekiko daukagun jarrerarengatik, betetzen dute beste tresna batzuk bete dezaketen elementu dekoratibo bat, adibidez. Txakurra estetikoki horrelakoa gustatzen zaidalako. Bihurtu daiteke simbolo bat, nire estatusaren simbolo bat. Nik txakurra hau daukat, txakur honekin erakusten dudalako nire posizio sozial bat. Osea, txakur horiek selekzionatu balin badira funtzio zehatz batzuetarako, gaur egun beste gauza batzuetarako baliatzen ditugu. Eta uste dut, konpainiak garrantzia handia hartu duela, bereziki gaur egungo gizartean, individualismora jotako gizarte batean, eta, bakarrik sentitzen den gizarte batean gaudela, neurri handi batean, eta hutsune hori betetzera datozelako, gainera txakurrek hutsune hori betetzeko askotan azpimarratzen da, ez? Ez gaituzte epaitzen, dena ematen digute, guretzako daude, horrekin definitzen ari garena da ze behar dugu. Eztabaidatuko ez digun, kuestionatuko ez gaituen, epaituko ez gaituen, eta gure esanetara beti egongo den norbait ondoan. Horrela betetzen da gure hutsunea. Ikusten dugu oso modu individualistan nik zer nahi dudan. Baina ikusten dudanean txakurrak zer behar duen, eta horrek nire bizitzan ze aldaketa ekarri behar dituen, orduan arazoak dauzkagu.
Eta ze ondorio ditu txakurrangan hau egiteak? Gero eta gehiago erabiltzea txakurra guri konpainia egiteko. Niretzako hor dago gako nagusia. Nik bai uste dut, identifikatua dugula guk zer nahi dugun txakurraren gandik, baino ez dakigula txakurrak zer behar duen gugandik. Eta uste dut arazo nagusietariko bat hor dagoela. Txakurrak ez ditugula txakur diren ikuspegi horretatik tratatzen. Baizik eta gizakion arteko kodeetan eta oinarrietan ezi eta tratatzen ditugula. Eta hor txakurren beharrak ez dira aintzakotzat hartzen eta ez dira garatzen. Horrek arazoak sortzen dizkio txakurrari eta arazo horiek gero trasladatzen dira portaera arazoetan eta arazo benetan larrietan. Eta arazo horiek gero gizartera etorriko dira. Zenbat pertsona daude arazo horren ondorioz, txakurrak abandonatzen dituztenak, edo auzokidekin arazoak dituztenak, edo beraien arteko harremanetan eta familietan ere arazoak dituztenak, ez? Txakurren humanizazioak asko kezkatzen zaitu orduan. Humanizazioan balin badago gure ikuspegi humanotik daukagun empatia gaitasuna, zaintzarako joera, eta lotura horiekiko sortzen den errespetua, etika, hori ona da. Hori ezin da ukatu eta beharrezkoa da. Ez txakurrekin, ingurune natural guztiarekin egin beharko genukeen hausnarketa bat da hori eta ikuspegi bat izan beharko litzateke. Baino ezin duguna da gure kodeen arabera eman harremana. Hezkuntzari dagokionez, beharrak asetzeari dagokionez, nik hartzen balin badut Euskal Artzain txakur bat. Dana sailkapel genetiko bat, bideratua dagoena, egunero lanean ibili behar izateari, arazo mentalak soluzionatu behar dituenak, esan nahi dut erronka mentalak soluzionatu behar dituenak, eta pisu batera eramaten balin badugu, eta pentsatzen balin badugu, egunero bi aldiz paseatzera ateratzearekin, eta gurekin bizitzearekin, txakur horren beharrak asetu direla, hori pentsatzen badugu, oker gaude. Eta txakur horrengan ez dugu ikuspegi humano batetik jokatuko. Eta hor, ez dago humanizazioa, justo deshumanizazioa dago. Ez balin badugu txakur bezala ulertzen, orduan arazoak datoz. Eta uste dut, arazoak datozela, ez individualki jendeak zer egiten duen, baizik eta sozialki hausnarketa bat egiten badugu, arazo horiek egunero ikusten ditugulako. Zenbat txakur abandonatzen diren, zenbat famili dauden txakur batekin ez zoriontsu izaten txakur horrek planteatzen dizkien arazoengatik, edo txakur horrekin bizitzeak, eta beraz hor arazo sozial eta kultural bat daukagu txakurrekiko harremanarekin. Eta Aritz, zure moduan txakurra lankide bezala ulertuta, ze iruditzen zaizu, beste pertsona batzuk ikusten dituzunean, txakurra familiakide bezala tratatzen dutenak? Bueno, lehenik eta behin definitu beharko genuke zer da familia bat. Eta uste dut hor aniztasuna onartu beharko litzatekela. Nik ulertzen dut hala ere familia bat gizakion arteko harremanean oinarritutako talde eta kohesio espazio bat. Ez? Segurtasun espazio bat, eta hala izan beharko litzatekela uste dut. Eta lotura espazio bat, maitasun espazio bat, eta uste dut hori gizakion artean ematen den harreman bat dela, ez? Familia horretan kide asko egon daitezke, gizakiak ere ez direnak, eta parte hartu dezakete errealitate horretan. Eta bertan txakurrak izan daitezke, nire ikuspegitik, hala ere nik ez ditut kokatzen gizakien plano berdinean. Beraz hor bereizketa bat egitea derrigorrezkoa zait. Beste zerbait gehitu nahi duzu? Bai, nahi gehitu nahiko nuke zerbait. Eta da, izan gaitezen gu gizaki eta humano, gizakiekiko eta animaliekiko. Eta zaindu dezagun gure ingurunea, zaindu ditzagun gure ondokoak eta ez hain ondokoak, eta hoien artean gure animaliak. Ze gizartearen eta gizakiaren logika zaintzan oinarritu da. Gu gara zaintzen duen errealitate bat. Mi esker, Aritz. Ba, zuri. Oski. Ei. Ze gutxi gustatzen zaio noskiri horrela egotea. Urduri dago, ez? Ez, urduri nahi du interaktuatu hemen eta ez diotuzten, eta orduan, hostia.